Erauntzira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren laugarren denboraldiko 33. atalera, daneraia 82. atala da. Eta, bueno, astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, astelenetan bosterdietan batzen ga zuzenian grabatzeko, eta horren ostean, naiz irratian igandero entzuten gaitzuzue, edo entzun gaitzakezue, sortziretatik aurrera. Baita ostegunero, Bergarako txapa irratian sortziretan baita, eta, geroia, behin grabatutakoan, nola ez, ohiko plataformetan aurkitu zeikie atalone guztiak, iVoox, Peertube, Spotify, YouTube, eta horredanetan. Gamerontzia komunitatean berri izateko, badakizue, gamerontzia.eus webgunean sartu, edo Gamerontzia kanala bilau Telegramen. Eta, gaur ni Damian Madinabetia naiz, eta landere unzuetarekin nago, eta aritzo deriosolak umezurtz laga gaitu. Baina, egun bateko kontua izango da, urrengoan berriro ukiko dugu gurekin, eta egia da, gaur ni biliko naizela kontrolatzaile lanak egiten, tekniko lanak, eta hori pairatzea izan geinke, ez, danok. Orduan, kontutan izan hori. Bueno, aurkezpena bentset, nik ere egizu, perfecto tita, da itxelurten atxu bentset. Bueno, ja, azkenean esan dugu, ez, 83. atala dala, eta ez, 82. atala hori da. Eta, azkenean, nork esango leuke, baina 82 aldiz egiten baldin badozu gauza bat berdina, edo ia antzekoa, azkenean zerbait egitera iristen za, ez? Bai, hori, ja, lau denboraldi dino guz, baina benetan oin urtea seginen, ez? Usteot, justo gitxi gora bera. Bai. Azken, lehenko denboraldi txue nahiko laburra izan zalako, eta bar. Baina, denboratxo, 3 urte ez dire gitxi, hemen gabiz, izazteko. Bai, 3 urte eta gainera hori da, kadentzia onditu besterik ez dugu egin, maiztasuna. Eta hori be potentia da, Ze desberdina da, ez da, Lander? Bai, beste ritmo batera, ez da, igual albizti garantzik izan monda, baina, ikusten duzu moduen, bideojoko munduen ez dire gelditzen albiztiek, asteroiko guzu zerre importantie komentetako edo nabarmentzeko, orduen alde horretatik, betiko gogotxu izan. Hori da. Eta, aipatu behar dabe bai, datosen hasti ekoineko potentia izango ditzela, ez? Betiko moduen ja udako aurkezpenan garai horretan sartuko gara, ondino PlayStationek ez da iragarri beren showcase hori, asko esaten bien. Maiatzerako izango zala, ondino egun batxo falte hori ikusko dugu ja benetako dan edo ez. Baina bestela ekainien norbait bilko gara topera, zurrumurruekaz, aurkezpenakaz, apurrotanetarik jarraitxute. Hori da, azkenean oin dator potentien aurtekua, ez? Danoia doia gotira enbudo bat egiten, ez, baina, ulektu daztazu, ez? Azkenean, denbora guztian esaten dugu urteko, eta, gaur ikusiko dugun bezala, badatoz, ez? Olako eztabaida batzuk, eta zuk esaten duzun bezala, uda oso epoka potentia esaten da. Eta gainera, askotan pentsatzen ginoan, ez? Joan zen urtean adibidez gogoratzen naiz, ostia, irten bida Baldur's Gate, abuztuan, ze fetxa txarra, jendia oporretan, zela funtzionatuko dau, eta apustu inzoan, ez? Jolasteko oso epoka ona dala emoten dau. Bai, azken finen, igual elduaroan dia apustu beste modu batera ikusten duzu, ez? Kanpora urtetakoa edo lasaiz hau igarotzekoa. Nik uste dut, gaztetan, batez nera biek eta, ez? Udan bideojokueri JFO amoteko aukera hori egia, eta orduen. Beti uko duzu, ordu gitzo sartzeko aukera hori. Elduek azue bai, segun zelan hartzen duzun, ez? Baina, azikera baten abuztuen eban pentseko, bete hona danik, inundik inora bez, baina argi dago batzuntza baietz. Gero funtzionatu ditzen dago. Bai. Bueno, ondo baldin baderitzozu, ja paso genke gure albistetara. Perfecto. Aurrera orduan. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, eta badaukagu lehenengo albistea, eta esaten gana, ez, gotirun doiala, DLC batek gotia eraman leike, Lander, zeustu duzu.
Kasu honetan DLC barik izi zimoten da belez joku barriz izango dala, igual bai, ez da? Hori da, Elden Ringen Shadow of the Erdtree izeneko DLC-ari buruz gabiz. Elden Ring joko handia, azkenengo 2 urtetan, izan duguna gurekin, okeres baldin Bai, banago. 2022ko otsaien, ez? Edo urtarri amaieran ez Hori izan, da, otsaien. bai, otsaian esango neban. Bai. Eta, bueno, ordutik zer esan handia mandaren jokua, azkenian Miyazakik ez dago kale egiten, eta Souls bat bera izan barik, baina ez, Soulsen sagaren barruan dago eta oinordekoa da, eta gainera oso ondo funtzionatu zeban. Eta oin espektatiba handia dare DLC berri honendako, ez da, Shadow of the Erdtree. DLC irtetzeko irrikitan gaude asko eta asko. Bai, nik uste dut ja beste denpora egon dire, ez, garatzen. Horren inguruen espektatibak sortzen eta bar. Eta askok espero gendun ikaragarri handiz izango zala, baina ezke gero bidizotan eta hori erakusten da bizue, bai, ez? Bentset, sentipen hori helarazten da bizale guztizeri. Eta epatu dutena, mongoten dauela, joku barri bet izango dela, ez dela izango DLC edo espantxino gutxu bet, baizik eta Elden Ring bat.post modukoa esango dugu. Orduen gogo asko jolasteko da ikusteko zerrateko orokorrien, bai. Hori da, From Software eta Bandai Namco taldiek historioan ardaztutako trailer cinematiko bat eskaini dabe. Justo zuek uste komentatu zinuela, honek ez da asko erakusten, eta ez dakit egunean bertan, edo urrengo egunean, bota zeben bideo bat, eta egia baldin bada nire ustez, Soulsen edo bentsate From Softwareen jokoen bideoak asko asaltzen ez da benla, bai bentsat jaipa itzen dabe eta oso teaser onak izaten die. Ez, trailer barik igual teaserrak gehiago baina. Ez, provokatzaile batzuk. Bai, cinematikoak dizelez be, baina bai, zentsu horretan, azikratik, ez? Lehenengo Dark Soulsen opening izango esana, ez? Cinematika horregaz ikaragarriz esan azteko. Eta gero danak eukin dabe, solako bidizo potentiek. Eta Elden Ringen, horrek lehenengo bidizoak askotan ikusitaz. Eta Shadow of the Erdtree nabe ikaragarriz da izan, ikusi dugune, gogopila jolasteko. Bai, hemen, zuzenean jarraitzeko aukera daukazuen nok, edo gero bideoan YouTubeen edo Peertuben edo ikusiko dozuenok, ikusiko dozuen nola guk ipintzen dugun, bideoa fonduan, eta daukazela aukera ikusteko, komentatzen gabizen einian, batez ere irudiak eta gameplayak, nola jolasten daben jendeak, ero erakusten da benean jokuan nola izango da benetan. Eta esaten da bena, landerrek, hau da guztiz cinematografikoa, espektakuloa da, egia esan ze puntutara iristen dian, eta gainera, kontutan izan behar dana da, George R. Martin, Game of Thrones telesailko edo Canción de Hielo y Fuego, A Song of Ice and Fire sagako idazlea bera dala, laguntzen dotzanak idoia egiten, eta bakaroi, azkenean kristonetako historia epikoak montatzen ditue, eta bisualki be brutalak. Bai eukitzen dago, historia aldetik. Egia da, badakizuen bezala, kontaketa japonez estilo honek ez da bela gauzak ez dituela argi eta garbi kontatzen, ez dago narratzaile bat, baizik eta zuzoia gauzak ikusten, gainera askotan kontestuan, objetutan, inguruan ikusten dituzun gauzak die, eta joan behasa historioa montatzen, eta nik uste horrek oso ondo funtzionatu da bela iraganean, eta, hau ez da excepzio bat, ikusten duzu pertsonaia pilo bat, soldado pilo bat, jende mordua, sua alde guztietan, eta ez dakizu oso ondo zein dan zein, eta zer gertatzen dan. Baina, bai ematen dela pista batzuk, zuaitz erraldoi horren itzalaren inguruan. Bai, ez da, oingoan beste lurralde batzutera bideatuko dugu lemoten dugu, eurrekoan, ja esagutu genduzen Erdtree inguruko, zuaitz erraldoi horren inguruko lurraldiek, baina oingoan beste norona jungo garela moten dugu. Alan dabe, bidizo hasik eran, agertzen da alako figura bat, emakumezko figura bat, eta moten dugu, zuaitz erraldoi horren sorreri edala, olako dana, gorpuekaz dana odolaga sortzen dela, zorakeri bet, oso zondoen, oso berserk ganera, zelan ez. Baina hortik, esan dugune, leku barrezetara bilaetuko dugu, alan dago emoten dugu, ez dauzela oso urrun, ze hor, trailerreko momentu baten, bai ikusten da
ondoan, ez? Agartzen dela ertri hori, originala esango dugu, edo moten dugu bentset hori dela. Orduen hor inguruko, joku originalan inguruko lurretan ebilko garela edo, auskalo, oineko ez dakigu askorik bez, eta trailerrak be, aipatu duzu moduen ez dino askorik, edo bai, eta jolastu goztien ezagutuko dugu benetan zer agartzezan. Baina hori orokorrien oso txiro politxe, soldau piloa, erun armadurak eta ikusteko aukerik dugu, armak eta bar, azkenin hori ikarko da bai DLCiek, ez da bakarrik leku barri baten ibilko garela, baizik eta etxai, buruzagi, armadura, magia, piloa gehitxuko dozela emoten dugu. Harineko trailerren ikusten duen, solako arte martzialak volteko zidela, gorputzezko borroki eta bar. Orduen, gauza piloa, aztertzeko larri, seguruenik, naiz eta trailer laburtxu izan. Baina, betiko lez komunidade horri bilda, ikertzen, ze agertu dan, zer izen lehikein goza bakotxa, nortzuk agertzen diren bidizoan eta bar, horren ingurun sakontzen. Eta hori be oso politzea, azkenien, zelan komunidade batzen dan dana ikertzeko asmoagaz, eta asmatu edo ez, niri guztia, ez horre guzak iragurtzi bintzet. Komenta behar da, bai. Gustatzen nahi dugu izuk esan dozuna, ez? Spoilerrek gabeko cinematikak die, zergatik, ez dozulako zer ulertzen, normalian, ez? Eta esaten dozuna, galdera pilo bat sortarazten ditu, gainera, komunitateak, asko erantzuten ditu, asko erantzuten saiatzen da, baina ezin da izan spoiler bat, ez baldin badakizu benetan hori dala. Orduan die, kabala asko, baina, jokura jolastu arte ez dugu jakingo zer izango dan. Eta, horregaitxik ez dago nire ustez beldurrik ikusteko, ez? Beste joku batzutan jende asko saiatzen da ez ikusten ezer, irtetzen da momentura arte, hemen ez dut uste beharri dagonik. Baina, gero bakoitzak nahi da bena egingo dau. Justo, lagun baterik komentan etxon, ez? Ez dautezten, ez da bela ikusko talia rauz, ez da bela beste zer jakin gure espantzine urten aurretik, eta komentan etxon ikusi lasaiz, total, ez da zuzer lortuko. Baina gero egitze da, atzien, behin jolastute, koza pila ulertzeko aukera hori emoten dutxule, ez? Gogoratze dute Elden Ringen iragarpen trailerra izen zala 2019ko eiruen usteot. Hori be ikusi txesen duen ezer ulertzen, esan izenik aipatzen, ez ebez, baina gero ja behin paseta joku egain ditute hor bai. Barriro ikusi ezkero, ostras, gauza pila lotzen zen duzen, gauzak nahiko argi erakusten bidezan, zentsu baten, naiz eta gero testinguru hori barik emon. Orduen, suposatxe tamen be, Shadow of the Earthin trailer honetan gauza barri pasako gala. Bai, desde luego hori. Azkenean badare ez dakit izen ezagun batzuk, ez? DLC honetan, ezagutzen ginuzenak joko originaletik. Eta bentsat entzute zienak, ez? Edo objektuen izen batzuk, edo lekuak, edo elkarrizketa batzutan, irtetzen zien gauza batzuk. Eta, Marika Jainkosa, ez? Dirudienarekin, hori zuk esan dozuna, ez? Hasieran agertzen zala, eta gero bukaerako Mikela Jainko hori, ez? Dala bere semietako bat, eta Mesmer etxaie handia, eta, kistonetako lorea batuko dotza. Ez dakize puntutaraino izango dan lotura egingo da ben, ez? Bestiarekin, nik uste dut egingo da bela, ez? Hemen saiatzen die, nire ustez, beste Soulsetan ikusten da, bezala, saiatzen die bentsat, loturak eta egiten, naiz eta ez izan igual momentukoa, baina gogoratu, ez? Dark Souls originaleko Artorias hori, Sif, Otxua, eta, Ulazi... Bai, ez da aipatzen zirela, ez? Azkenien pertsonai horrekoku originalien... Eta batzutan pertsonaia berdinaren aurreko bertsio bat, ero atzeko bertsio bat agertzen da, eta olako gauzak egiten ditu, erduan, Bai, hori asko guztetan daki, ez? Kondaira moduko bat sortzie pertsonai potente para baten inguruen, eta gero horrek DLC-en edo erakusti lehenengo bidarrez, ez? Hori asko guztetan daki, Artoria segaz, gero Bloodborne-en beba dauz hor Ludwig eta olakoak aukera pare bat, bai, hori asko guztetan daki, eta nire ondo iruditxat, beti ikusu hype hori saldu nikaragarri bat topetako edo jainko bat edo danalakoa, tiretu ditxetxu, barriro jolasteko DLC-a, bai. Bai, nire ustez hori, aprobetxatuko dabe, kistonetako leku berriak eta etxai berriak sartzeko, olako fantastiketan batingo dabe Malenia besteko, ez, etxai potenteren batzuk sartzeko, bat edo beste. Normalian, nire ustez DLC-ak zailagoak izaten die jokua bera baino. Bai, zalantzari parik. Hori, eta,
oraingoan Maleni adibidez nahiko zaila esan. Orduan, ikusiko dugu, ez? Noraino iristen dien, baina ikusten dena da, esploraziorako aukera asko dagoela. Bai. Eta, a ber, basuk esaten Eta mundu oso derra dala orokorrien, ez? Osea, justo Elden Ringen atalik handizenetako bat, leku edire, ez? Zenbateko aniztasuna dauen, da ze diseinu ona orokorrien. Bai falte dire igual, alako ziega original gehiago, zan nahi adibidez. Bai, ziega guztiak berdina dira. Bai, eta gero Stormveil eta alakoak oso ona dire, ez? Baina kitxik ikusten dugu joku osoan zier. Talako gehiago faltan botako ziren, igual DLCerako, ia sortzen da bezan. Baina, bai, oza, daulako aniztasun bet, DLCen be ikusingo dugun, ez? Ja, bidizotan leku pila agertzen dira ezberdinek, orduan, hor burgeltzeko gopi bat, egaz. Hori da, bueno, ikusten da, 2024ko otsailean, ez? Irten eta 2 urtera, ja 23 milioi saldu zitzuala, Elden Ringek. Kopia pila badie. Eta ikusiko dugu honek, hori da, ikusiko dugu honek ia zenba saltzen daben, eta gainera, seguramente DLC erosten dabenak, edo jokua dauka, erosingo dau. Orduan, salmentak igotzia esperoko dabe, pentsatzen dut, firmen. Eta kontutan izan, hau ekainaren 21 irtengo dala. Osea, que ja 3 aste, 2 aste geratzen die. Eta PlayStation Bost, PlayStation Lau, hori, onjokan PlayStation Lauen gare, Xbox Series, Xbox One eta PC plataformetan estrenatuko da. Bai, hori da, esan behar da, 40 eurotan estreniko dala, DLC bera. Nahiko garesti, ez? Baina epatu dugun dana, ize joku barri badala, zentsu baten. Ez que izan leke oso garestia, edo ez. Karo, a ber, hemen presioarekin kristonetako debatia dago, eta ez dakit, esaten dut oin, erose gauza esaten dutela, motz geratuko da, ziur, baina ez jende asko esaten dau, 80 eurotan dare joku asko, eta joku horrek balio dabe 80 euro. Osa, esatu, AAA batek segaiti balio dabe 80 euro. Baina egongo die, joku batzuk, balio dabenak. Ez? Esaten nahi dut, nire ustez normalagoa da, joku batzuk garestiago saltzia, igual dauken estilua, produkzio lana eta olako gauza batzu gaitik, eta beste batzuk igual, ez dabe aspirazio berdin hori euki bihar. Osa, dirutan. Eta agian zuk esaten duzuna, hau da joku bat, ez dakizan bat, eta ez da nahi esatia orduetan neurtzen dani, baina oso intensoki, kistonetako lana daukana, kistonetako dimensioak, ez? Joku bat osu ematen da bena. Jo, igual 40 euro ez da ingarestia. Esatuz, DLC bada, ja, baina DLCak ze exigitzen dut, ez? Original eukitzia. Igual hori da putadia, baina jo, edukia... Eta hori dinesun nari da azkenien, hori aspirazioa eta bar, ez? Nizarrakit, FIFA bat edo eSports, FC edo danadalako, ez? Urtean dela, eta beti preciso barnira. Baina gero salmentan aldetik, espero da behizetik bai, top. Vale, justo FIFA bat bai izango da. Beste joku asko dauz, ez direna altzen, ez? Salmentan aurre ikuspen horretara. Da segaitzi, azkenien. Saltzen mazarize... Hori da, zu GTA bat, ero FIFA bat saldu ingozu. Zukimenko jatzu presioa eta saldu ingozu. Eta ez da desaten gehiago merezi da benik, baina, karo, etaratzen gozu Forspoken bat. Ez tala izango joku txarra, nik ez da jolastu, baina... Osa, jolastu da benak ez da bezaten txarra danik. Baina, karo, ez dago espektatibarik, irtezteza beste ez dakizen batekin, eta ipintzen mozu presio 70 euro, begor jendiak esango da, ontan paso ingot. Ez da... Itxeren ingot merketu arte, eta... Ez da ni zain nagoen jokua, ez daukatolako ilusio berezirik, merkeago baldin baleo hartuko neuke, baina irtetzen bada 70 geraz, noia, atzera. FIFA baten kambio, jende pilo bat egongo da, FIFAren zain. Eta duan esango da, zenbat, 80, jodingo naiz, eta 80 batuko. Marrure, bai, hori landa. Eta hori be kontutan izan behar da, ez dala, eske maia hontan nago ni, eta kobratu bidot hori guztia, igual ez. Bai, eso da, eta horre borroka handiz egon da betik, ez gero, klaro, azken finien, guzaba da argitaletxiek edo garatzaiek zenbateruten daben, baina gero, PlayStationek, edo Xboxek, edo Nintendok, edo Steamek, uniko 30 hartzen dabe horti bebai, orduan hor beste guzaba da guatxien bebai, horren inguren hainbat debate da eztabaida dagoen aldizela. Ze, klaro, gusun talde erraldoi bet, nun soldata pilo esabizen ordaintzen, eta gero hortik lortuko duzunetekin indanan, uniko 30 beste nonora joango da. Ja. Bai, ez dakit beha justu da, joku, ez dakit. Bai, nahiko debate zaie da azkenien. Izan zeikien porcentai esan beharrean
beste proportzioren bat, edo muga batzukin, edo eskalo, bai. Baina azkenean argi dago, enpresa handizetako buruek salmentatara begire jartzen dizela. Hasi aurreikuspena bete dizen edo ez, eta hori bakarrik ardure dutxe. Orduen, horren inguruen hartzen da bezala baki danak, ze prezizan saldu, gero naiz eta txarto urten, izan dugun, 70 eurotan saldu eskero kitxia saltzen badan, segaitik ez duzu merketzen, eta listo. Edo hasikera bat, urrengo baterako beste estrategia bat hartun, beti hanki sartzen ibili, Beti abiz, aldik eta geizen atara gurien, nahiz eta igual jakin, joku hori iztala salduko horren beste, venga, 60 eurotan jarriko dugu, eta espa egon arrakastarik, gero merketuko dugu. Bai, eta askotan zigortzen dozu, pixkat, sinisten da bena zugan, fideltasuna zigortu egiten dozu. Egiten dozuna bueno, askotan badago, hori ez du izauta dago psikologikoki bai, jende asko nahi da bela irteran erostia, eta gero jende asko irteran erosten da, eta ez da jolasten. Eta gero merketzen da, izaten da pixkat zorua, hori, baina, joder, ez dakit. Osea, oso komplikau da, netzat. Bai. Baina, bueno, esatean nahi dutena da, 40 euro garestia da, ikusiko dugu garestia da. Seguramente jolastu. Oinoko ezin dugu zan, bai, karo. Baina adibidez, Elden Ring originalan kasuen, zezan, 60 euro, ez dakitz, baina azken 100 piku orduko joku oso on bat da, ni bentsa gozatu gotezenak ordu danak, orden, argita garbi merezi deus entxu horretan. DLC ikusko dugu ja, baina nik espero da baietz. Bai, hori, eta ez dala luzapena betetzeko misioekin eta hola, baizik eta, osea, esaten duguna, esperientzia potente bat, intensidade handiakin, eta luzea izango da, baina intensidade horretan eta engantzauta mantenduko zaitxuana, Ez que hori ba importantia dela, esaten du, jende asko esaten da, eta daukagu, bosteun ordu, eta bai, bosteun ordu serenak. Normalin hori izaten daben garatxai gaitxik ies ez nik, esaten badaben, euren kalidadie orduetan, neurtzen badaben, normalien ez da merezi, nitzako bentsat, Bai, guztiz. Askori bai guztan daki, naiz eta repikoko horra izen, edo, txumutu nazen zikredatuzte burure. Askontzako hori positiboa da, azkenien, ja oitxute da osalako joku motatara, eta hori guztan daki itxien naiz eta enpora guztizen barriñe itxen egon, azken finien bizitapen joku asko gazbe goza barriñe pasetan da, baliabide batzen, eta bukle hori edo ziklo hori guztetan badatxun, eta batxuz da lasaigarri zedata dana. Orduen, norrean arabera, da joku keskantzen da bena, zer guztetan dazkun, nire kasuen, hori, alako mapa erraldoi bat dana gauzak azbete eta baiate guztetan, justo Elden Ring kasu gau dela bai gitxiko bera, azken dien motetxu mapa erraldoi bet, mileko basulogaz, gotorleku gaz, edo danalakoa, baina hori, baipatu dugun, azken dien esploratzeko mundu hori da horren interesgarri horren anitze, sartzeko gogoak emotestezela. Igual ez da pasatan, alako beste joku batzutan. Eta gero punto guztia dauke zehoz originala, eta hausegatik, eta honondik, eta galtzesa, sartzesa eta galtzesa. Ontsa ikusi ditut norbaitek egin dituan komentarian, norbaite izeneko erabiltzaileak egin dituan komentaria txatian, eta, jokoa jolastu gabe, egin dezakezu, jolastu egin dezakezu spoilerri jaso gabe, guztiz ados. Gero, azkenengo buruzagia Let Me Solo Her izango dela, Final Bossa DLC-koa, izan zeikien, hau dakizu, dala Malenia 1000 aldiz baino gehiago, askoz gehiago, nek ez dakit 2 aldiz ez baningo, baina 1000 aldiz garaitzen lehenengoa izan zen, eta egite zebana zen, zehazte zen laguntzera beste jokalariekin, eta zekan izena Let Me Solo Her, ni bera bakarrik irabaziko zotzala. Eta egite zen, borroka guztia bera bakarrik, pelotetan, eta jasokan hain dominauta, garaitze zebala, izango duguna errez, Jende asko ezin zebanian garaitu, eta berak garaitze zebala, eta gero horregaitik emotzaten sariren bat, eta ez da hitz. Hori juna esaten, bandainekon aldetik, ez da hitz baziren katanak, edo zer oparitzu dutzien, baina garatzaien aldetik sarize jasoa, Detaieren bat, hori da. Neiko lore eta neiko metalore montatu da, azkenean, Elden Ringen inguruan, nire ustez kiston jokua, eta hor geratu dana. Eta, bere, aurretiko bat, bere arbaso bat, Dark Souls, handia, igual famatuen zebana saga guztia, Demon Souls baino gehiago agian. Hemen esan dozu, estazu, Lander, esan dozu, egin dabela olako remaster bat,
azkenean gogoratzen dozu edanok, egin zebela lehengo DS fix bat, eta horrek itxe zeban praktikamente Dark Soulsen remasterrak egite zeban guztia, eta esan azkenean, bueno, jendeak egindako, fanek egindako mejora batzuk, ero hobekuntza grafiko batzuk, eta orain, egin dabe beste mod bat, dala remasterra hobetzen daben mod bat, ez? Bai, hori zera, azkenin horre irudizetan da, bueno, Nexus Mods horri alde famatuen topeko duzue, Dark Souls Remastered idatzi eskero. Eta hor dauz, irudi pare bat azalpenak emoten, da ikusten da, teksturak hobetu dauzela, usteot detaien distantzi zebe, hau da, urrun hau dauzen gauzak kaliade horien ikusteko aukeriek, gero efektuek eta barbe hobetu egin dabez, salien lanada hau osorik. Eta ikusten dena etxik irudizetan oso itxurona deko izaten, Dark Souls eta ikusi inoz horren ondo. Igual, badeko ze alako reseid edo efekturen bat edo ez dakitzen dana modana, baina oso itxurona deko horrien. Aipatzen da, ez? Jo, nik uste bai, ez, ingo da bela moda esklusiboki moda erakutsi argazkitan. Bai, horre patzen da, Enhanced Lightning, hau da, argiztapena behobetu inda bela, eta bar, orduen, PC-erako Dark Souls Remastered baiko zuen, aukera politzia dela moten dugu barriro probetako, barriro jolasteko, eta grafiko ondino biekaz, ez? Bai, remaster honek, hobetzen bazen bat geuza, baina kesak begon ziren bere gara izen uste, ez? Azken nien zan horren besterako remasterra, bez? Igual, alako belaino efekturen bat edo beste egote zan, testuraren bat edo modeloren bat hobetute bai, baina gauza gitzi, orduen zelan ez barriro komunidadie laguntzera etorri da, eta gauza pila hobetu duz. Habe, Lander, inzebena izan zen, onlineak endu sarrari eta hau ditini. Benetan, bai, ez bueno, etzan esanguratsua eta presioa igoitze zeban. Osea, da berriz ordaintzea ia gauza berdina gaitik. Bai, ganera, gogoratzeot, hasi zirenien saltzen enbiel alako berapenen bat joku originala dekin antzat. Bai. Baina, rollo, hilabete... Neko merke gonzan, baina hilabete dira hon bat eta ez dut uste barreren da benik. Osea, nahiko lotxagarri zentzurretan. Bai. Hori ikusten baduzuen iruditzek, modanak, itxako krestu nitxuriko izan horre, urutegi handize eta bar ikusten dire, edo gaztelu pare bat, eta joe, ze ondo ikusten dan, 2011ko joku bat izan arrena. Bai, 2011, bai, baina hori, kistonetako, eta gero jolasten asko igartzen den gauza die. Esaten dozu, askotan esaten dozula, eske isa iguala, ez, ipintzen dozu bata bestian onduan, eta batez ere remasterrekin ez, Dark Souls Prepare to Die, eta hau, eta ostra. Bai. Zelako detaia, oso ondo. Posteko da, holako, azkenean, Nexus modek bakarrik daukan guztiakin, eta esan betez da, osea, egin zeki joku berri bat. Guztiz, hori zera. Ondo iruditzen badatzen damean, aurrera antzagoaz, beste albiste nahiko potente badeko, naiz eta filtrazio bat dan, eta ondino gauz asko airien deko guzen. Ze ez da donolako filtrazioa, Valve Studiosoan urrengo jokuena da, ze eskuartin dekon proiektutako bat ezagutu dugu, Deathlock deitzen da, eta da alako eroien tiro jokuek eta MOBA generoa ustartzen daben multijokalari lana. Sarien hainbat bideo eta irudi zabaldu dire, baina ondino ez dugu, iragarpen ofizialek ez ezebez, hau da, jokue garatzen dabiz, edo moten du garatzen dabizela, baina honek ez da usan gure kalderatuko danik, edo holantzi ikusko dugunik amaieran ez ezebez. Baina nahiko txirona daiko, da alako esango dugu, Dota edo League of Legends, Team Fortress egaz batzen daben jokuet, zentsu baten esango dugu. Orduen nengo dugune da, 6 pertsonako taldiek, 2 talde jarriko dire elkarren kontra, mota guztiztako eroien aurtien hautatute, hor ikusten da eroien alako irudi bet, aukeratzeko pantaile, eta robotak, astizek, estari futuristak, izakizek eta barra agartzen dire, 19 eroi dauz untxe momentuen, ez dizela gitzi egizizan, alako joku baterako. Eta bueno, alako mapatan aurrera datzera bilko gara, Dotan eta League of Legendsen moduen, olako masillak hiltzen, edo etxai arruntek esango dugu, horrekaz dirue lortzeko, dirue harimatan agertuko dazku, horrekaz joango gara gure eroie indartzeko objetuek lortzen ez, betiko premisi izango dugu, alako jokuena, alako MOBA bideojokuena, eta hortik beste taldie garaitzeko bidieri ekin birko dutxagun.
badeko berezitasun txikitsu bet dala azkarrago mugitzeko, Bioshock Infiniten ikuste ziren antzeko errail sistema bat dauela moten dugu, hor gantxo moduko bategaz edo lotzen zara, errail sistema horretara, eta mapatik harina bueltzen zara, uneko leku beroenetara edo garrantzitsuenetara, ez? Orokorren nahiko itxura nahiko, naiz eta ondineko alfa bertzinon dauen. Baina, keja ugari egon dire jentin artien, horregatxe justo, uste dabelako ja joku egolan kaleratuko dela, eta ez, hau ikusteko bertan ikusten badagun, ondino urte asko faltiko dire segurunik, eta asko aldatuko da, asko betuko da, baina momentuz, teko guzen bidize horre dire, eta, nahiko itxura nahiko la uste ondik orokorrien. Esan genke, Riotek egiten baldin badau FPS bat, Valoran bezala, Valvek egiten dabela MOBA bat. Bitxu, gitxi gora, bera, azken nien. Paragon estilora, ez? Baina, bai, Smite aipatzen da askope, zala jainkoan MOBA hori. Eta horregazteko santxek ez dozun handizek egiz esan. Baina, proiektu honek hainbat buelta mondeuz, hori, oin Deathlock izena deko, baina aurretik Citadel aipatzen zan, ez dakigule hau badan edo ez, hau da Valven beste proiektu bet, hainbat biderrez agertu zana sarietan, ez dakigu hau badan, gero hostien Neon Prime detxezan bideojoku bet aipatzen zan, segurenik Deathlocken lehengo bertxinoa izango zala, orduen, horre hainbat proiektu ideki ez Valvekoak, eta ikusko dugu hau aurrera doan, beste gauza baten bihurtzen dan, guztiz alboratzen da ben, momentuz, esan dugun, asko falta ikusteko, osakeia. Bueno, onjoka, momentuz Deadlock, ez? Nombre klabe, baina gero auskalo zela bukatzen da ben. Horizea. Ikusten da ganera Team Fortressen alako tipografizik eta erabiltzen da leku askotan, estiloa be, nahiz eta zen horren koloretxue, antzekoa dala esan leike. Ia emoten dago Counter-Strike eta Team Fortress nahaztuta puskat, ez? Grafikoki. Bai. A ver. Ia ikusten dugu alako, ez niri adibidez Team Fortress pila guztetan dazten, baina gaur egun egize da nahiko egoera eskasien dagoela, hor, botakaz, arazo ugari egoten dire zerbitzarizetan, danetarik ikusten da. Justo gana untxe usteot, gaur izen badan, baina Team Fortressen komunidadik alago kanpaina bat abiatu dugu Valver izateko, espabile eta konpondu akatzo honetanak, besedez, ja badala ordue. Soin denpora pilo bat bai izan bien, hau dena zuzentzeko asmoa gazdabizela. Orduen, bentsetalako beste joku barri bete goti ondo izango, zanze, azken finien Valven jokurik arrakastatxunak multijokalarizek izan dire beti, Dota, Team Fortress, Counter-Strike, honetan kriston arrakazte duki dabe. Eta beste barri beteltzie, politzi izango zen, nahiz eta zen nire estiloa berez, posteko izango zen ikusti, Valve. Benetan donboten jako nori egiten, ez? Bai. Eskortara dedikatu da. Ez, daukan nire ustez dirua, badauka, eta gaitasuna jendia eukitzeko garatzen, eta etaratzen ditxonak, joku gehiago etaratzen, gainera etaratzen da ondo etaratzen ditxo, ez? Orokorrian, ez dakite, ze jokuk egin dotzak kale. Azken altzen parabatek bai, A ver, hori da, galdetzen do benetan, ez dut esaten ez... Artifakteko adibidez, ala karta jokue estrenez ala goini urte batzuk, gero atzera bota bien, gero barrio beste berzinoa turkutezan, baina orokorrien ez dauzekin, balorazio honak amenabil ikusten estimen eta hor dabil mixtoria agertzen da jentien artian. Ja. Eta gero kikendu bai Dota Underlords, hau bai doako beste bideojoku bedala. Ez da Dota, ez? Ez da autobattlerra izango zan, ez da? Beste mekanika batzukaz. Eta honek bezpan oso ondo funtziona, zikiran igual bai urtezan nahiko ondo, baina gero jentiek atzera bota ban, eta ez duzu entzuten gaur egun izan inun, bez? Dota begitzi izan, Dota kendute Errusian dolan topera da bizela, izan hemen inguruen nik ez dut askorik entzuten. Hemen egon dara izan da, zapaldu indago, ez? Lolak, League of Legendsak. Baina, egia da joku bezala gona dela, Dota. Zanik ikusi duten agaitik oso txukuna da, eta igual zentzu askotan, gero League of Legends espabila hoin jabelako azkenengo urtetan, baina 2015 inguruan, nire ustez Dota oraindik hobia zan. Eta gero League of Legendsek, egia da gero komunitatea be, igual Dotak, eta siniztu, txarragoa daukala esaten dabe, eta fuertia da hori esatea, League of Legendsen aurrean, baina hola omen da. Eta baina bizantzan ez, Dota indartzen be bai, uste dute jokalari bakarrantzako kanpaini ez dakitz atara bada ben, edo atateko dauzen, zerretxiko horren inguruen. Orduen, ez da behaztu bez joku hau.
Ez que netzat produktu txukuna da, Esaten dut, azkenean, imaginatu, Dota bera sortu zanetik, zenbat MOBA egon dien, eta, bueno, bizirik aguantatzen baldin badau, ze enpresa hundien egin zituen MOBak, Bai. Eta ikusi gu, erastunen jaunan MOBak ikusi dugu, frankizi pilo batenak, eta azkenien gaur egunin jarren jaratzen da bena, korre bize dire, League of Legends eta Dota. Besteren bat igual noizi peinien... Pokemon Unite igual. Pokemon Unite, bai. Egize, bai. Bai. Ba hori epatu dugune, Deathlock, hortik zaretik altko lozuz ikusi bidizoak, filtrazioak eta bar, orduen, interesa badeko zuen, bertan deko zuez. Bueno, eta hurrengoa. Hurrengoa, abize gendun, egiz izan, euskarazko bideojoku gehiago ekarriko genduzela, eta, egize da, azkena heldu jaku. Josu Igoa Saliek Burger Party deitzen dan mugikorretarako bideojokue itxuli dugu gure hizkuntzara. Ez baduzun ezagutzen da Android gailo mugikorretarako doako joku bet, hau da Google Play Storeen aurkituko dugu, eta hortaz aparte F-Droid, saltoki ezagunien aurkitzeko, bilatzaien topealko dugu. Izena nahiko argizten dugu, baina hamburguesak pertzetan ebiliko gara, alako, bezeroak etxen duzkuzen eskaerak, horre jarraitzu birko dugu. Normalien osagaizen orden bat jarraitzi izango da, gure hamburguesi pertzetarakoan. Zelan ez, denbora kudeak eta joku bat izan da, alik eta lasterren pertzetan ebiliko gara, horren inguruen erronka desberdinek eta agartuko jakuz. Orokorrien, nahiko joku simplie, baina ez engantzetan da ben horretarikoa, ez? Hainbat ordu sartzekoa eta bar. Ganera esan dugun moduen doakoa da, lorpena dekoz, gero guzagai desblokietako, mundu osotik bidea etxen jungo gara, taleku bakotzien osagai desberdinik egongo dire eta bar. Hori aurkezpen ez zengo bere indargunie, baina orokorrien, ordu batzuk sartzeko moduko joku txukune bai bada. Bai epatu behar da, garatzaile bakarrak indaben joku dela Burger Party, Aurelien Gato frantsesak sortu deu. Ja ezagutzen gendu lege merantzian, ze Josu Igoak bere beste bideojoku bat euskartute deko, Pixel Wheels, dela lako lasterketa joko soro bat. Eta orduan, betiko lez, gamerantzia.es webgunien euskarazko bideojokuen zerrendara sartu eskero bertan deko zuez, euskarazko joku danak, eta hortxe ikusko duzuez, Burger Party hau jaizteko esteka danak eta informazio dana orokorrien. Eta aipatzen da bena bai da, ez dagoela berez, euskaraz ezin dela hizkuntza aldatu jokuan, orduan ipinio dozuela, idaukidio dozuela mugikorra euskaraz. Bai. Eta orduan beraia identifikatuko dutzula, orduan espaldin badako zueia euskaraz mugikorrak, gomendatzen dutzuegu egitea, ez? Azkenean, batzuk ez, oitxura gaitik ez da egiten, eta azkenean egunerokotasunean ez dago desberdintasun handirik. Oitxuri gatzi da, guztiz gara, ja... Behin astebeten erabiltze ja badakizuz orokorrien bilatzen eta hasta gara. Horri etxako bildurri duki behar. Keba. Bai bada faio bat igual, ez egoti hizkuntzan menue, bideojokuen barruen. Suposatu igual eguneraketaren bategaz edo gaitzuko da bela. Baina mugikorretan asko gertatzen den gauza da, eta inkluso batzutan plataformaetan bez olakoa gertatzen dira. Bai. Bai, hori begizia da. Horrenagaion be bai, askotan, igual, oin azken altzen ez dut ikusi askotan, baina... Egon dire joku asko ez tabelaukin hizkuntzi aldatzeko aukerarik, enbiatzen dule Steametik bertatik ez, jokuen aukera dara sartun, eta hortxe beste hizkuntzi hautatu. Azken alditzen ez dut topealakorik, baina lehen nahiko tipiko esan. Izautu da sinala ia karpetetatik, ero zerbait ordestu, eta holako gauzak. Bai. Bueno, eta gero, euskarazko jokuen inguruan komentatzen, lehen esan dut zuten bezala hemendik kanpo... Lander, justo aste buru hontan, ibili naiz egiten gauzatxo bat. Ez dakit ezagutzen duzun zuk transportikun zaharra. Eta, gero transporti egin sotzen for, gero ez dakit zela, esan, klon librea, ez? Dala Open Transport jokua, Open TTD, kasu honetan. Eta, OpenTTD hau librea izanik, dauzka, gauza pilo bat sartzeko aukera, ez? Dare pluginak danerako, danetik montatzeko, aldatzeko, eta bar. Eta, euskeraz dago, librea da, eta euskaratuta dago. Izatez, hori azkenean webgunean aspalditi daukagu. Meda joan itzanean probatzera jokua, eta ipintzerakoan iriak, eskaintzen dutu irien izenak, ez? Eta igual esan dut, izen europeoak, izen amerikanoak, izen, ez da egite, nedozuna japonesak, eta
ikusten duzu, ez dakit, Euskaldun izenak, pintzia, Euskal Herriko herrien izenak, eta grazia gehiago egiten doz, tokatzea nere herria, ero inguruko herri bat, eta hemendiko nera eman behar dituzte biztanle batzuk, ero bidaiariak, eta holako gauzak. Eta hori ez zeugan. Eta, bueno, egin dutena izan da, hartu Euskal Herriko herri guztien zerrendak, elkartu, eta gero Naparroakoa pizka zailagoa izan da, bingenekola pizka lagundu dozt, eta, bai, eske, karo, udalerriak agertzen dira normalian, eta hor gertatzen da dela kontsejuak, ez? Eta kontseju honek, dare, badie, guk herria deitzen dutzagunak, baina igual dauke udaletxe bakarra, bost, ero, sei, herrirentzat, oso txikia dielako. Eta, bueno, hori biligapa, pizkate burua apurtza, baina, bueno, azkenean etara ditugu isa 1000 herri, eta egin dut plugin bat joku honetan oso errez instalatzeko da, karpeta batian sartzen dozu, eta ja jokuan bertan agertzen jatzu, klik, eta aukeratzen dozu Euskal Herriko izenak. Hori ez da beste zerrenda horretan izen europarrak eta amerikarrak eta gatzen dizen. Bai, justo sortzerakoan jokua da aukeratxo bat. Moten dut aukera bat, dala joko berria, eta tamaina, industria asko gutxi, eta gero izenak. Eta izenetan, agertze jatzu Euskal Herria. Vale, oza, misteriorik listo. Ez daga misteriorik, oso erresa da, eta lehenbailen webgunean ipiniko dugu. Hori da, Vale, oso ondo, oso larganador, Damian. Bueno, ez da izan oso luzea, eta egin leiken zerbait izan da, orduan, aurrera. Eta rekik esaten da txatean, ez? Tycoon, hola zukan izena, Transport Tycoon. Eta, bai, kiston jokua izan da, bentsat nik asko ibilin itxakua, bere garaian, eta benetan gomendagarri ez dakik gero grafikoki, igual ikusten zabiztenak esango zeu, zarra, neko ondo sartu da jokuak, eta batez ere jostagarritasunean oso potentia da, eta ez dakit, antzeko gauza berririk ez dago asko. Bai, bere garaian egin ziren Railroad Tycoon eta olakoak, baina ez dakit, niretzat hau oso berezia da. Bai, batu behar da, joku bera hori, ez da kode irekikoa da, eta bere webgurien tope aldozu eta bar, baina Steamen bertan doan eskantzen da bela, ez? Da ikusten dire horre valorazioak oso positiboa dakozela bideojokuek, orduen, naiz eta sarra izen, azkenien komunidadiek zaindu, hobetu, eta, tanetarik gehitzu dut zen, tanetariko geuzak gehitzu dut zen joku bedala, orduen, naiz eta itxura sarroriukin gozatzeko moduko dela. Bai, osea, eske helburua gainera zeuk ipintzen ditzuzu, ez? Pikia izalike eta igual hartzea herri txiki bat eta bihurtzea danetatik handiena influentziekin bakarriz. Azkenean ez da herrien sortzaile bat edo simulatzaile bat, ez da Cities bat. Cities Skylines edo lako bat, bakarrik industriarekin eta garraioarekin influentziatu behar duzu ingurua, ez? Eta, kuriosua da, bai. Eta, dana, ekologiatik, eta joaten da, urtea pasatzen hasten die, azkenean 1930an hasten dan joku bada, eta, karo, igual horrezti existitzen teknologia, lokomotorak, gazkin pilo bat, eta gero denborarekin, hasten die teknologia guzti horrek, igual monorraia agertzen da, beste teknologia batzuk, ez igual magnetikoki mugitzen dien olako ibilgailuak, eta, gainera modekin ero pluginekin sartzen baldin basaia, hori doia infinitora. Bai, benetan txukuna eta berezia da. Bai, eta ganera hori, epatu dutena eguneratzen jarraitzen da, bela? Guntxe irakurri, eta piriak 14. bertsinoa kalderatu bien, beretan jokuek 2004 orduen hor komunitateik topera jarraitzen da, bela, gaur egun bai. Bai, benetan, merezi dau, espadozu probatu, merezi dau. Eta, igual begiratzea bai bideotxoren bat gameplayarena nunbaitzen, kanalen baten ikusteko nola hasi edo, igual ondutorreko da, ez dakit tutoriali daukan. Karo, gero orduak sartu ginu zenok, kutsu gora bera moldatzen, ga. Baina hasieran igual... galtzeko modu da, ez da. Bai. Bai, patu dugune, gamerantzia.eusen, euskarazko bideojokuen zerrendan Burger Party, topeko duzu lehenengo eta behin, eta gero ia egunotan OpenTTD honen herri euskaldunen plugin hori gehitzen goazen. Hori da, oso ondo. Eta albiste txikitxo batzuk ez, dauzko baita Lander. Bai, nik uste dute nahikotxu dauzela aztio, naiz eta txiki zauek izen. Azteko da behin, aipatu behar dugu, klikasank txapelketi ospatu dala, lehiatu dala barriro,
hau da Euskararen, Bilboko udalak eta euskaltzalien topaguniek antolatzen da bena, arrapasanke egitasmoan barruen. Eta betiko lez, game erantxeko gara hor zuzenekoa jarraitzen, eta esatari lanak eitzen eta bar. Eta oso maila ona erakutsi da behurten bebai, final erdizek eta finala jarraitu gendu zen sabatuen, maiatzien eta bostien, Euskararen etxien bertan lehiatu ziren. Eta betiko lez, bat versus bat duelok izan ziren, hau da, Rocket League emoten daben aukerie da, edo banakako partida jolastekoa, binakakoak, gero 3 taldietan, eta bukatzeko 4 taldietan. Oingoan, banaka jokatu da, dala, modalea da igual apurbet geldu haue edo urduriz haue, baina txapelketa honetan ez da izen holan, eta ibildire partaidiek topera baloi eleku batetik bestera eruten, oso oldarkor esango dugu, horren emozina moten da nahikoa proposalako txapelketa baterako. Iker Bela nagusitu da txapelketan, klikesan 2008 honetan, baina hori zera esan dugune oso maila ona, niri betiko lez zurre da lurritzi dioztie, partaidiek, batez be aidien kontroletako, baloi kontroletako dekien abilezi horregaz. Eta, basateko finala barri ikusune bado zuen, gure game erauntziako YouTube zein Pertube kartitan topeko dozuen. Hori da, ointxe, zuzenekoa jarretzen zabizten, no? Ikusiko duzuen bezala, hemen dago, ez? Ia 2 orduko grabazioa, iruzkin duta, eta, inoke, eukiko baleo, ez? Gogorik, hortxe dokazue landerrek esan da bezala ikusteko aukera. Benetan da oso joko ikusgarria da, Eta jolasteko betxukuna, nire gustatzen jat, naiz eta ideari bezeuki, baina egia da lagunekin barrio batzuk egiteko kristona dela. Azkenien, ez duzu ezer ulertu bihar, ez? Badakizu autoak eta futbola dira, ez teko besterik. Horren ikusteko oso horreza da jolasteko bebai, naiz eta oso txarra izen, barriek ziurtatu dauz, ez? Hori da. Eta guk askotan erabili dugu, batu izin garen nien lagunen baten etxien edo, Rocket League jarri, da partida batzuk bota, eta oso jokoa proposa hortarako. Ganera doakoa dala, esan behar da gaur egun, bai. Euskalen konterrian be oso ona izaten da. Olako saiotxo batzu botatzen ditugu. Klikesank atzien iztiko dugu eta aurrera goaz albiste laburrekaz. Ze bederatzi urte bete da bezan The Witcher 3 Wild Huntek tresna barreze jaso dugu, ofizialki ganera. Ez dakitza horreko saio baten aipatu genduen edo ez, baina Red Kit erremintzie argitaratu dabe, badala lako editore bat, ez? Modak sortzeko editore bat, misioak, bidizoak, eta danetarik sortu alizeteko. Apirilien beta bertxinoan estrenesan, ja 100 erabiltzaile batute, baina hori zeon ja kaleratu dabe Steamen, Epic Games Store, zein GOG saltokizetan, Red Kit hau. Joku originala aukitzi nahita askoa da, erabiltzeko, azkenien bertatik hartzen duz ez, baliabideek eta modeloak, musikak, testurak eta bertatik hartzen duz. Eta egiz esan, hasi dire CD Projektekoak hainbat tutorial eta bar kaleratzen, eta, moten doda tresna bat, tanetarik etxeko, ez? Gusa piloa eskantzen deuz, eta honegaz, ja, beste modan, beste belaunaldi bat ikusko dugu moten deu. Ja, gondire The Witcher eta hainbat mod, gusa pile sortu dire, baina honek beste aukera gehiago moten deuz, ez? Niretzat olako tresna baten honena beti da ikusti abe jendiak zer sortzen daben, zer egiten daben, ez? Nik aitortu behar dut, ez dutela jolastu ia. Jolastu dut, ez da egite, pare bat ordu jolastuko neban Witcher 3. Baina, enoan espero hau betxi dabe. Bat eta bia pasatuta dauzkat, osorik, Ez que ez da gongo jende asko. Osea, gongo da jende pilo bat, irua jolastu dena eta bat eta bi ez. Eta nik enkambio pasatuta dauzkat osorik bat eta bi. Baina da joku hortaiko bat, teukatena gogua hartzeko gustora, denborakin, goxotasunez dedikauta ez, presak ebili barik, eta karo, ez tozu topatzen momentu hori, eta pixka torti dator. Emoten doztana hori, perezia hastia edo zen modutan, eta dauka gogua pazientziakin eta gustora hartzeko. Eta denboria bai, eta tonto, ez dotin, baina beti oso pendiente, osea, dago nire zerrendan dago. Baina beti priorizatzen du beste bat, baina daukat gogua, eta ikusten dute gainera, modak eta hori, eta geixo berotzen hau. Baina kiston itxura dauka, gainera historia nire gustatzen bat, ez? Ni Witcher lehengua, iaia kasualidades ezagutu neban, ez? Azkenean CD Projekt eta nahiko ez ezagunak zienean, ez? Etara zeben,
eta grafikoki be kristona zan, eta eskate iraultzailea izan zan. Bai. Eta hiruak oso ondo funtzionatu zeban, eta praktikamente nik irten zan urteti daukat. Zaten dut. Bai, nik ondigoten ordenagailue horretan ibiltzeko erosinean, bere gaizen, The Witcher 3 ibiltzeko erosinean, ja 9 urte. Eta bai, lehenengoa nik pasetakot, bigarrenaz neban pase osorik, eta horretarako jolasteko gogoa dekot, Baina bai, lehenengoa azkenien revoluzio iraltza txikitsu bat izan zela esan dugu, ez? Igual, beste rol joku batzuk hobiek ziren, edo grafiko hobiek eukin albi esan, ez? Dragon Age edo Mass Effect bere gara izen eta alakoak. Baina The Witcher lehenengoa alako gauza perezitzu eta egiz esan. Naiz eta hobetzeko gauza asko deko esan. Bai, baina oso asko inarritzen zen novelatan, eta orduan lorea eta asko zaintzen zeban, ez? Niretzat baseuzkan oso berezitasun handiak, ez? Espata desberdinena, eta hiriaren bizitasuna, eta hola. Eta, bai, berezia esan. Eta hirugarren baten hiri zen atalka jute zinela hiriko auzo desberdinik ezagutzen, eta hori asko guztiagate beti bideojokuetan ez izetie hiri batera sartun da bi kale izeti da, listo, ez? Baizik eta apurka-apurka edatzen doan leku handi edizetia, misterizioak eta hori asko guztiagazte. Ez, galdetu behar notzun, irua, asko esaten dabe, ez? Jo, irua daukana oso potentia da, ezagutu behar dozula etxaiak, ero monstruak, ez? Eta orduan informazio batu behar dozu, eta informazio horrekin badakizu, ze dabe behar dozun, eta ze armarekin egin behar dozun aurre bakoitzari. Eta, claro, horren arabera, izango da borroka egingarriagoa edo ez. Baina, claro, zailtasunan arabera hori guztia saltatu egin zenke. Eta ze puntutaraino kentzen dota zentzua, bai, ez, jokuari. Nik uste azkenien daiko borroka ikusgarrizeko zela, eta orduen, naiz eta errezak izen, edo edabiek prestetien eta txarra ezagutzien prozesu hori dana apurret galdu eitzen dan, nik uste talan dabe gozatzeko moduko dala, eta beti egon zara, edaberen bat eitzen probeti errenia zenolako efektu deko zen, armadurak, justo eurreko The Witcherretan armadurak eta barrespin horren beste garrantzi ukitzen, baina hemen bai lortzen duzu espilloa, horreko hobetzeko diseinoak eta bar dauz, orduan. Nik uste badeko azkenien zertan jokatu, ez tala bakarrik mailak igoti eta fuerti hau izeti, bai tiretzen dugu hortik, baina orokorrien disfrutatako joku da, bat ezuen mundu egaitzik, borroka baino, borrokak ez dire atalik onena, inondik inora bez. Nik egin guztiaten hirugarrenetik da mundu ebera ze ondo dagoen sortute zenbat leku deko zen, kuskusietako, da esploretako eta bar. Eta misio aldetik zelako maila ona dekien, ez? Naiz eta misio nagusiteko ondo dauzen, bigarren mailako misio piloak kriston maile dekia, oso ondo idatitxe dauz eta bar. Orduen mundu horretan sartzi ezke gozamen utxe da. Eta ja, sartzen bagaren espantzinoetan, The Witcher irunak bai dizela oso onak, ezke orokorrien, ez dut esango 10 joku da nik, baina oso jokuna. Wild Hunt. Bai. Esaten dut, daukat oso pendiente. Eta gogu, eta ez dakit, azkenean seguramente, segatuko naiz edozein modutan probatzen eta ikusiko gu. Baina bai. Hor daukate... Azkenien mundu irekiko jokuen sindrome hori bedeko, ez da ordu pila sartu mirruz bai ala bai, azkenien, eta ez da dela inozibilko bakarren misio nagusi gainditzen. Beti tirekituko dutzu, misio, bigarren mailako misioren batek, eta hor beste ez da izan bat ordu joango dire, eta... Ez que hori ja bakoitzan pertsonalidadiak indoia, baina nik ez dakit misio nagusi jarritzen. Ni personalitzen, bat ez. Vale. Oso ondo. Bueno, poste naiz. Ia zer nolako gauzak ikusten ditugun, datozen hilabetetan. Hori da, eta zuek erabiltzen nik seguro badazu erretkit hau, ikusi, CD Projekten YouTubeko katien, badauz tutorialak, Steamen eta barbe badauz horri datzitzain bat artikuloen inguruen, orduen, danetari ikusi bertan. Baldintzaren badauka? Esaten edo, hau adibidez, Nexusera igo leike, ero eren plataformaren batian izango ditue, o zela doia? Dauz Steamen, Gogen eta Epic Gamesen, DLC moduen, doako DLC moduen saltzen da, ez dakitz, kanpoan egongo baditzen. Esaten dut, sortutako edukiak. Hori ze, galdera ona, egizizan ez dakitz. Steam Workshopen bidez bai alko dire partekatu, baina hortik kanpo, suposatzete egongo dizela exe moduen lekutara egoteko aukeria. Ez, hori ez da egitez, Nexus modek aprobetxatzia honekin, edo eran nahi da bene hartzia ideak
gero erabiltzeko, ero auskalo, ez da. Bai, hori za. Ikusko dugu zia, oinoko falta dire, ez jentiek tresna hau erabiltzen ikesi berdeu, hortik ja modak sortu behar dire, baina apurka-apurke datozen hilabeteetan joango gara, segurunik, gauza potentiek ezagutzen. Oso ondo. Bueno, hurrengoa. Bai, beste saga mitiko bateri hartuko dutxagu, Kingdom Hearts mitikoa Steam plataformara helduko da azkenik, ekainak 13 estreneko dire hainbat eta hainbat bideojoku, bilurremot ez honen izenburu danak aipatzi esai honetan, ze horren jadekiz horren izen bitxisek eta luziek beldurgarrizea dela. Baina, bueno, orokorrien Kingdom Hearts sagie PlayStationeko esan berez, gero Nintendo hainbat kontsoletan ikusi zen dugu, eta gero ja denpori egaz Kingdom Hearts 3 garairako, kontsola nagusi danatan ikusten gendun, baina PC-era heldu barik egon zan, ez? Naiz eta jente piloak eskatu. 2008 batien, heldu zan ordenagailuetara, baina Epic Games Storera saltokire mugatute. Orduen hor, emondalako, ez, jentik astu indeu, existitzen zirela portonek, eta Square Enixek erabaki deu, Steameko bertsinoa, bueno, topera iragartzi, ez? Bidizio barrizek alderatu dabe, testuratan eta remaster moduko batengo dabe remasterran barruen, testurak eta argiztapena eta barro betute. Orduen, saga honen salientzat aukera proposa sartzeko mundu honetan. Zando da moduen, Kingdom Hearts saga oso aipatzerakoan dire, Kingdom Hearts 1, 2, Chain of Memories, 3, Birth by Sleep, beste pilo bat, bai, hor joku piloa deko saga honek, eta horrek danak egongo dire bilduma honetan, azkenin joku danan bildumie da. Batzutara jolasteko aukeri duko dugu, zelan ez, eta beste batzuk dire, igual adibidez, Game Boy Advanceko bideojoku baten remasterra, baina cinematikak azbakarrik, jolasteko aukeri emon barik. Azken finien, Kingdom Heartsen historizek beti dukin dugu pisu handize, personai pilo baten ibilbidiek lotzen dire joku desberdinen artien eta bar, orduen, orokorrien saga nagusi honen historizoa jarraitzeko aukeri emoten duzku. Joder, estetikamente ikusten gabizena, 20. aniversari hori, hori ez da oso aldatuta ikusten dut, ez? Bai, hori hainbat joku desberdin iragarri biesan, eta gero iragarri bien Kingdom Hearts 4 bai, on garatzen da bezala, oin 2 urte ikusi gendu lehenengo biderrez, da ez dut uste barriro erakutsi da benik inun bez, baina hori izango zan ja etorkizunez, etorkizuna begire 4. atalau jasoko gendu. Vale. Horren bai, ez dakit, nik sekula naiz ibili Kingdom Heartsen, eta ez. Bai, ez pauzun ezagutzen Kingdom Heartsen, Disney eta Final Fantasy sagak batzen da bezan, saga arraldoi bet, ez? Mickey Mouse eta Vargas ibiliko gara, taldi berien, Cloud edo Sephiroth eta... Hori da, nik, klasikoak ikusi izan ditut irudiak eta hori dana, baina, joder, oin hemen ikusten abiena jate ezaguna egiten, así que... Ja beste gozaba da, bai. Asko aldatu da lehenengo bideojoku hartatik, hori egize da. Niri batez be lehenengoan bigarrenan, Chain of Memories, horretan asko ibi nintzen gaztetan, eta egize da, ja galdute txitela 3. esto jolastu bezen, bai ikusi nuen bidizo batzuk, baina esto zenera gartzen ja. Baina, bueno, nahiko aukera politxe dela uste dute berreskuratzeko, Steameko berarkitalpen hau. Eta ni behitzete hori, lehenengo eta bigarren hartzeko gogoa badekotez. Badakizu. Izango ez taso, nik ikusiko dut irtetzen danean, egia esan hori, oin ikusten dutenakin oso galduta sentitzen naiz mundu hontan. Eta gainera esan da nahiko luzea diela, eta historia asko. Oso luzea, bai. Bai. Bueno, osa bizarro asko, ez? Esaten dara norbaitek Kingdom Heartsen Pato Donald eta Sephiroten arteko borrokak eta ez dakiz, bueno. Bai. Olakoak izan dire, bai, da, Winnie the Pooh, da beste bat hortik bueltaka, magiak eitzen, eta bai, olako guza dire. Bueno, labur azkenengo albistia igual. Bai, ados, Kingdom Heartsetik Dragon Questera saldengo dugu, beste mitiko bat. Bai, bota. Bai, uste gaur dela bentsa Dragon Quest Day, Dragon Questen egune dekogu, eta orduen sagako barritxasun txiki batzuk jaso duguz. Garrantzitsuna da Dragon Quest 3 HD bide remasterrak biziri jarratzen dabela, eta Square Enixetik ziurtatu dabe PlayStation, Xbox, Switch eta PC-erako estreneko dabela. Arrarona da, oingoan ez dabela 3. danik aipatu, Dragon Quest deitxu dabe utxien,
ze berez hirugarren joku esan prekula bat. Lehenengo jokuen historizen aurretik kokatzen da. Orduan ez dakit horri izenari beste buelta demogo dutxien edo zer. Ez badakizun zer dan HD bide hori, Octopath Traveler eta alako bideojokuen estetiki bereganatuko dugu, hau da, bidimentzinoko spriteek, 3D kalekukaz batuko dugu, olako nahiko estetika politxeratzeko. Eta egiz izan Dragon Quest iru da sagako mitikoena, maitatuena, Japoniarrak zoratu ingo dire honegaz, urtean ganien. Osak, aukera politxea bai bereskuratzeko, ze hemen, bai jaso bazan, badiko salako remaster edo remakeen batzuk, baina, bueno, ganoraz ikusteko izango da. Gainera oin Toriyama niri otzakin eta, ez? Egokia ze, uste dute bera gama jaskilarisa, ez? Argita garbi. Horize da, bai. Dragon Quest iruko protagonistie Erdrik songo janda zuzenien. Ikusten bada zuen inoz irurien bat. Orduan bai. Eta aipatu da, bai, oin Dragon Quest 12 da bizeitzen bai, eta horre sortzaileek aipatu dugu, Toriyama zendu zalez, bueno, bentsete sagiek bizirik jarratzen da bela, eta errespetetako asmo hori dekila bentsete. Oso ondo. Eta bai, bukatzeko harin, alako saliekaz jarra itxute, azkenengo tresna txikitsu eta aipatu gureko neke, detzen dela Mario Builder 74, eta da Super Mario 74ko mailak sortzeko ronjako bat, alako editore bat, oso zoroa, oso politxe, eta benetan probeti merezi da bena. Da probet Mario Maker moduko zozer, baina Super Mario 74az, ez? Laukizariekaz mailak sortzen joango gara, girotxe desberdinik emoteko aukeri dau, txarrak sartzeko aukerie, eta bukatzeko mekanika barrizek eta dana erabilileik ez editore honegaz. Orduen hor ja komunidadetxu badabil Super Mario 74ko maila barrizek sortzen, Level Share Square deitzen da webgune baten tope aldoguz sortu da bezan maila honek danak, eta egiz izan oso txukune eta ikusteko, batez be originalan jarraitzaile bazaren. Bueno, jo, bai, olako tresna potentea eta zizan desista iritsi aurretik aprobetsatzea mereziko dago, ez? Azken nien honek gauza badakizu, ez? Hartzen dabe joku originalan informazioa eta bar, eta bueno, hor Nintendo beti saiatzen da, honek atzera gototen, gero batzutan lortzen da, beste batzutan ez? Ikusko dugu ez da git, ez? Bai, beti esaten duguna, baina olako gauza bai, ez, Mario 74 da, hola guztiz ja salduta eta bukatuta, jode, benetan emotia aukera, eren tributoa da, azkenean, ez da saltzia duan, eta ez da netzato gorea, ez? Nintendo dentzato nadan gauza bada, esaten da, jende honet dana seguramente gero Nintendoren kontsolak berosiko ditu. Osa, ez da gauza batek ez da bestiak entzen. Ez da gitu. Bai, ganera esan behar da, ronjak potenti izin arren, Nintendo 64 originalin erabiltzeko aukeri moten da bela sortzaileek ez dala gitxi, Kontu zorgaz. Zesaten edo zu? Kontsolan, bertan... Bai, Mario Builder 64 kontsolan bertan erabilek, bai. Eta hortarako gongo di igual kartutxo bereziak edo lako zerbait. Askartakaz eta alakoakaz erabiltzeko aukeri dago, bai. Oso ondo. Jode bitxu, ze originala. Bueno, nik uste dut honekin amaierara iristen gala, ezta? Bai. Eta, bueno, eskerrik asko entzuten egozaten da noi, gorantziak hemendik aritzi, datorren hastian egongo gaberakin, espero, eta beste guztiai, eskerrik asko entzute gaitzek, eta Lander, zuri bebai, dokumentazio lan izugarria gaitik. Betiko bezala. Eskerrik asko hor batez betxatien ibili izaren hori, idazten eta bar, pila eskartzen dugula. Eta bai, datorren hastien gehiz hau. Eta hobeto. Hobeto, hori da. Venga, equipo. Agur. Agur.